Eso es lo que vamos a ver ahora. Bueno, hori ikusiko dugu orain, ikusiko dugu nola teoria nola teoria honek, nola sentitzen duten, prestatzen ari diren gazteak, hiru transizio horretarako, batzuetan teoria eta realitatea modu paralelotan doaz. Ikusiko dugu hori ea horrela dan lehen testigantza jasoko dugu. Ikasleek ez egingo digute orain. Dauden 3 ikasle gonbidatu ditugu, aztertu ditugun 3 saretako batean sartuko direnak, ekologikoa, digital teknologikoa eta soziosanitaria. Mesedez lagundu eszenatokira Silvia Alonso Bravo, Rajil Sánchez Landazabal eta Mikel Villanueva. Mikel, en la tercera ahí. Silvia, aquí. Y Rajil, ahí. Os vamos a dar micrófono. Mikrofona emango dizuegu. Silvia Alonso, orain ura edaten ari dena. Silviak energia berriztagarrietako goi mailako zikloa bukatu du, somorrostrokoa da, berdez jantzita etorri da, transizio berdeari ekiteko zer modu Silvia. Bueno, Silvia, kontatu zergatik erabaki zenuen energia berrien arloan ikastea? Pandemian zehar, pandemiaren urtean, askok bezala, hasi nintzen berriro planteatzen zer egin, eta iruditu zitzen une egokia zela berriro ikasten hasteko. Eta orduan, hasi nintzen pentsatzen, txikitatik asko kezkatu nahuela ingurumena eta baita ere pertsonak beraz ikertzen hasi nintzen ze ikasketa egin ditzaken gai horien inguruan. Eta ikusi nuen goi mailako gradu berria zegoela energia berriztagarrietan eta iruditu zitzaidan modu egokia zela ingurumena eta pertsonen laguntza elkartzeko auto-hornikuntzan ere bultzatzeko ideia egokia iruditu zitzaidan. Lehen ere esan du Olgak. Jende asko ari dela enplegu berdeetara iristen, kezka hori sentitzen dutelako ingurumenari dagokionez, eta zuekin ikasi zuten ikaskidek ere arrazoi berberagatik sartu ziren. Hau da ez bakarrik enplegu bat sortzeko, baizik eta kezka hori dago zure ustez? Bai, nire gelan zeudenak baino bazarragoan nintzen, eta bai, bueno, eta nire kasuan gazteenak behar bedatziren horregatik sartu, baina nik uste du jende asko dagoela kezkatuta, eta sektore honetan sartzen direla kezka hori dutelako. Baina ere nik uste hori bultzatu egin behar dela oraindik, eta hezkuntzan aukera gehiago egon behar dutela, eta ikasi behar dela pixka bat, lehenengo urtea zen eta nabaritu eginda. Sektore hori maskulinizatua dago, nola moldatzen zara sektore horretan? Ni hasi nintzenean, nuen gai hori baloratu egia esan, baina bai, egia da, iritsi nintzenean ikasgelara kontratu nintzen 2 neska bakarrik dela eta santzuten nahiko arraroa zela 2 izatea. Eta orain lehenengo urtean ez dago inor, eta ez da espero datorren urtean ere emakumerik egongo denik. Beraz bai, egia da hori horrela dela, egia esan lana eskentzen digutenean berehala sartzen gaituzte bulegoko lanetan. Nire kasuan, ni goi mailako graduan sartu nintzen, landan egoteko, kanpoan lan egiteko. Eta uste du denon artean, batez ere emakumeen artean, hasi behar dugula, gradu hauetan sartzen, ze azkenean gure esku dago. Hau da, ez guk hor egon behar dugulako, ze motatako lanerako ari zara prestatzen, hortek hasi behar nuen. Hau da, goi mailako zikloa energia berriztagarrian zuri ze gustatuko litzaizuke. Ze lan izan nahi duzu etorkizunean nire gustatuko litzaidake fundazioaren batean lan egitea, praktikak hor egin duen fundazio batean, eta oinarrian zer egiten da, instalazio fotovoltaikoak egiten dituzte, Afrikan kasu honetan, eta lagundu egiten zaie fundazio horretatik pertsonei baliabideak lortzen, eta horrela aurrera egin dezaten. Beraz gustatuko litzaidake egitea horrekin zerikusia duen zerbait.
instalazioekin lotura duen zerbait, hemen epatu den guztia, teknologia eta hori dena, energiaren esku dago. Beraz nik tresna horiek banitu, lagundu egingo nieke pertsona horiek, eta hori izugarri gustatuko litzaidake. Eta nola ikusten duzu, kontua ikusten dituzue, ze lan eskaintza dauden, ze merkatu dauden, aukera ote duzun laster lana lortzeko. Olgak aipatu duen bezala, Europar batasuna etengabe sustatzen ari da transizio energetikoa. Beraz, sektorea etengabe hazten ari da, aukera asko dago, eta eskaintza gehienetan eskarmentu eskatzen dute, eta jakina, guk ez daukagu gehiegirik. Soldata nahiko baxuak izaten dira. Pentsatzen dute hemen enpresa dituzten pertsonak egongo direla, eta horregatik bota dut hemen, bai, aprobetxatu, bai. Egia da, diru laguntzak egon bat daudela, lehen aukera izenekoak, enpresei bideratuak, Eusko Jaurlaritzatik datozenak, eta horrek erraztu egiten ditu merkatuan sartzeko, naiz eta soldata baxua izan, baldintza hobeak dira, eta horrek laguntzen digu lana aurkitzen. Elkarrizketa batzuk egin ditut da, dela gutxi bukatu ditut, eta ikusten ari naiz lan merkatua hildo horretatik oso ondo etortzen dela. Beraz da lanean pasatuko duzu, bai hori nahi nuen eta uste lortu dudala. Tira, ikusten duzue bestelako gaitasunak eta ez soilik teknologiari lotuak, adibidez jendaurrean hitz egiteko gaitasuna, ikusten duzue, berak menderatzen dituela. Rajil Sánchez, zer moduz? Bai, ondo. Berak proiektu jakin batean parte hartu du. Bootcamp desarrollador web frontend. Hau azaldu beharko diazu, zertan datza. Dirudiena baino errazagoa da, egia esateko. Oinarrian prestakuntza modu bat da, oso berria, oso berritzailea, ikasteko balioa du. Hor, ez da ohiko irakaslearen gandik datorren prestakuntza batez. Ez dago hain egituratuta, baina oinarria oso ona da. Oinarriak eman egiten dizkizute eta irakasleak gehiago dira laguntzaileak, gidak, orientatzaileak, aholkulariak. Beraz hor e-commerce-ako web garatzaileak daude eta gaitasun leunak deritzon horiek lantzen dituzu, nola prestatu elkarrizketa baterako, kurrikulum bat nola behar bezala prestatu, nola lan egin lan taldean. Beraz ez da besterik gabe ordenagailu baten aurrean jarri eta programazioa egitea, programatzea, ez besteekin harremanetan jartzea, jakitea lankideak, babeserako ere balio dutela, dana ez dela lehia. Beraz oso pozik gaude. Non ikasten ari zara hori? Europa Institutuan, Vitoria Gasteizen, eta zergatik jo zenuen teknologia berrietara? Betidanik gustuko izan ditut, nire herrialdean ingeniera informatikoa ikasi nuen, badakigu teknologia etengabe aldatuz joala, eta medikuntzan gertatzen den bezala, arlo ezberdina daude teknologian ere, alaxe gertatzen da, adibidez web horriak sortzeko, ikusten dugu marketing digitala etengabe gora dijoala, eta orduan pentsatu nuen hortiko biatuko naiz, eta asko gustatu zitzaidan. Oso gizonena da mundu hori ere, teknologiaz ari naiz. Hori horrela dela ikusi duzu, bai, hala da. Ni naiz emakume bakarra lankideen artean, eta halaxe da, bai. Hor badago kontzeptu bat, behar bada gizona gaitasun gehiago dauzkala programaziorako, teknologiarako, pixkak idatzeko bezala, horrelako antzeko zerbait. Baina egia da baita ere pentsamoldea pixka bat aldatzen ari dela, lankideak kontzientzia gehiago daukate, guk ere ekarpen bat egin dezakegula, gaitasun berbera ditugula, trebakuntza berberak ditugula, eta emakumeok beldurra galdu behar dugula, ez dugula pentsatu behar hau gizonentzako dela.
badirudi oso gauza zaila dela, ez, programatzea, ez da egia, asko disfrutatzen dugu, etengabe sortzen ari zarelako, eta nolabait, bueno, horretan jardun dezakezulako. Bueno, zuk esan duzu zure herrialdean jada ikasten zenuela, ez da txikitatik zeneukan afizio hori? Ez, batxilergoan erabaki zen ezaken, venga, komertziotik joko dut edo informatikatik. Eta ni hardware eta softwarea mantentzeko diploma batekin atera nintzen. Egia da, lankide emakume gehienak komertziotik jo zutela, baina niri aukeratutakoa asko gustatzen zait. Eta ez dugu imaginatu behar ordenagailu baten atzean egongo garela, ez da hori horrela. Ikusi behar gaituzte, beste modu batean, gu ere modu berritzailean ari gara, sortzen ari gara, gauza asko hartzen ditu. Eta nola ikusten duzu lan mundurako jauzi hori, ez da? Bukatu duzu, bukatzen ari zara, uste duzu eskaintzak etorriko direla, lan egongo dela, edo Silbiak esan duen bezala, gaizki ordainduta dagoela lan hau, hori begiratzen ari zara? Bai, amaitzear nago, praktikak egin behar ditut. Egia da, gure arlo honetan eskaera asko dagoela, baina oso sektore lehiakorra da. Horregatik, ona da, ikertzen joatea, baina nik uste dut baietzein irteerak egon badaudela eta baikor nago enpleguari dagokionez, ze, hau ere aukera bada beste gauzetara jauzi egiteko. Bai, ondo ikusten dut. Bai, mikroa Mikeli ematen badiozu, Mikel Villanuevari. Zu 3. sektorean zaude. Konta iguzu ze ikasten ari zaran, ea ulertzeko gai garen. Goi mailako gradu bat egiten ari naiz, laboratorio biokimikokoa, 2 urtekoa da eta lehenengo amaitu berri dut. Gradu horretan zer egiten dugun? Erizainek eta medikuek egiten duten aurreko pauso hori aztertzen dugu. Horre, emaitza batzuk lortzea eskatzen digute patologietara bideratzeko gero. Aurreko pausoa gara, beraz. Teknologia hitz egin dugu, transformazio teknologikoaz, Rafak aipatu du, Rafa Bengoak aipatu du. Hori nola aplikatu arlos soziosanitariorako. Horretarako ere prestatzen zarete? Bai, egia da gure arloan ere teknologia oso presente dagoela, egunero bizi gara horrekin. Nola esan, etengabe teknologia erabili behar dugu etorkizunerako baliagarria izango delako, baina une honetan ez dago oso garatuta, ez? Bai, baina esango zenuke nola lagundu lezaken horrek? Bai, aurten adibidez, SoloLens betaurrekoekin lanean hasi gara, errealitate virtualarekin lan egiten du eta hologramekin lan egitea bideratzen du horrek. Gai gara, bertan ez dagoen horbaitekin hitz egiteko. Eta guk azalduko digu zer ikusten ari garen. Mikroskopikoan begiratzerakoan ikusi dezakegu ikusten ari garen hori eta beste norbaiti erakutsi bertan balego bezala. Beraz hori oso interesgarria da. Oraindik lanean ari gara, hori gehiago garatze aldera. Eta lan merkatuari dagokionez. Zenba geratzen zaizu eta lan ikusten duzu? Tira, 2. Ikasturtea egin behar dut, gure zentruan desente laguntzen digute, lan bilasten garenean. 19 urterekin nik ez daukat nahikoa gaitasunik, ez da, prestatzen jarraitu nahi dut, etorkizunean lan bat lortzeko, baina jakina hori asko interesatzen zaigu. Ze lehenbizi, aipatu dudan bezala, prestakuntza behar dugu, prestatzen jarraitu behar dugu, baina etorkizuna begira ikusten hasi behar dugu, nola jo lanera San Jose de Calasan zentroan nago, eta benetan oso pozik nago.
mutila asko dago, neska asko, ze behar bada zure kasuan kontrakoa gerta daiteke, ez da? Rajil eta Silviari entzundakoaren arira, ez da? Bai, egia da, nire kasuan justu kontrakoa gertatzen zait, beraien sektore asko gizonezkoenagoa da, baina gure kasuan, gure gelan, eta beste ikasturteetan ere bai, arlo sanitarioan badirudi emakumeak nagusitzen ari direla, eta gure gelan adibidez, 25 gara, eta horietatik 14 emakumeak dira, ez dago halako alderik ere bera zenbakietan, baina gehiago dira emakumeak gizonak baino. Bukatzeko? Aukerez hizketan ari ginean, enpleguari begira badirudi aukera desente daudela, zuen 3 arlo hoietan, gainera, bueno, prestatzen ari zarete, teknologia eta zaintza garrantzi handiko alderdiak direnak, baina pentsatzen du gazte guztie pentsatzen dutela, noizbait, guk egin genuen bezala, zeri jarraitu behar dio zuen, bokazioari ala merkatuari, ez? Zuen kasuan, zeri erreparatu diozue, bilei, bokazioari, merkatuari, Mikel? Joan den urtean batxilergoa bukatu nuen eta orduan erabaki behar izan nuen zer egin, ezta, bizitzan. Eta, bueno, aukera bat egin behar da, bide bati ekin behar diozu, teorian behintzat etorkizunean horri eman da bizi beharko duzulako. Nire kasuan, erizaintza landu nahi nuen, baina notak ez zidan eman eta beste bide bati ekin behar izan nion. Beti dago kanpora joateko aukera edo beste karrera bat egiteko, beste gradu bat egiteko, arlo berean, baina beste bat. Eta aukera sortu zitzaidan gradu honetan sartzeko, eta horregatik nire bokazio alde batera utzi nuen, eta erosotasuna bilatu nuen. Beste karrera bat, beste gradu bat arnezaken baino eninduen beteko. Rajin, zure kasuan, nire kasuan, iritsi nitzanean eta ikusi nuenean karrera homologatzeko denbora bat beharko nuela, ama naiz gainera eta bakarrik nago, eta orduan pentsatu nuen, ezin naiz zain geratu, ez? Eta ikusi beharko dute, bueno, nola egin aurrera gustuko bide batetik, baina jakina lan bat eskainiko diena, ze alabare kontuan izan behar dut. Beraz, horra aukera handia ikusi nuen ze gai zeuden, eta pentsatu gabe horretan abiatu nintzen. Silvia? Nik uste bizitza osoa lanean pasatu behar dugula, eta horregatik barrutik mugituko zaituen zerbait izan behar duela, ez motibatuko zaituena, ez egunero lan hori egiteko. Lanera joateko gogoa izatea, uste dute hori dela garrantzitsuena, ez hainbeste ez soldata daukadan, jakina, nik ere bizitza duin bat izan nahi dut, ondo bizi nahi dut, baina garrantzitsuena niretzat da, egunero joan behar denez, gustura joan ari izatea. Etxean zorioneko gara, zen, ere gurasoei asko gustatzen zaie beraien lana, ez zaia jola denbora asko horretan ematea, eta horregatik oso argi naukan, ez, txikitatik beti motibatu naute, beti galdetu ere, baina zer gustatzen zaizu, ez pentsatu hainbeste zeintzu diren irten bideak, ez, hori ere garrantzitsua den arren. Baina esan bezala, sinetxi behar duzu egiten ari zaren hortan, eta pozik egon behar duzu. Tira, grina, ze gozamena, ez da? Gozamena da entzutea, gazte hauei entzutea. Eta dirudi, bideratuta daukatela lan etorkizuna, gero bizitzan, gora bere asko egoten dira, baina prestakuntza bide bat hartu dute, eta irten bidea duten zereginak eta lanbideak munduko sorte guztia opari dizuet, eta dauzkatzuen esperantza hoiek bai lanerako eta bai bizitzarako ere. Silvia, Lajin eta Mikel, mila esker gurekin egoteagatik. Orain tartetxo bat egingo du.